Maite zaitut, maite zoratzeraino, ederragorik ez da zu baino. Hondarribiko arraunaren historia. Hondarribiak parte hartzen duen lehenengo erreferentzia 1872 urtekoa da, eta 1881 kontxa irabazi zuen. Ordurako Ama Guadalupekoa zuen izena trainerua. Espainiako gudu zibila bukatu bitartean hainbat izen izan zituen ontziak. Hondarribitarra, Virgen del Mar, San Antonio, Ama Guadalupekoa, Elkano hiru eta bar. 1960 urtean erabakigarria izan zen Hondarribiako arraunaren historia. Urte horretan Hondarribia Arraun Elkartea sortu zelako. Garai arrakastatsua izan zen. Kontxako lau bandera erabazi zituen bata bestearen atzetik. 1975 eta 1978 urte bitartean. Jose Angel Lujambioren esker. Hondarribiak traineruaren liga sortu zenetik Hondarribiko gauza asko irabazi ditu. 2006an, 2014an eta 2015an liga eta 53 bandera ligakoak guztira. Maite zaitut, maite zoratzeraino, ederragorik ez da zu baino. Zeurea dut, nik egian argia, da zurekin berriz benak zer dia. Amesten zaitut amesten, ederretan ederrena, baina ez bazaitut ikusten, etzeta setze barrena, eta ikusten zaitudan ero, matxe sartzen zaitut lasten, lastan eta errekak ero. Noiz bazterrik bazter, maite zaitut, maite zoratzeraino, ederragorik ez da zu baino. Zeurea dut, nik egian argia, da zurekin berriz behain zer dia. Bere koloreak ez dira, Niretzako arrauna egunerako bizitza da, indikazioa dakana eta hori lan konstantea da egunero hemen klubean eta hori gaztekiko. Kluban inaiz Arraun Elkarteko instalazioko arduraduna eta baita ere B mailako edo kategoria Bko kategorien teknikarien koordinazio. Aurtengo treneroa paperari buruz esaten oso? Bai. Bueno, aurreko urteko bloke gehiengoa mantendu da, hiru baja guzti izan dira baja asko. Blokea mantendu da, baditu gure artegitari batzuk, gazteak ere fuerte daude atia joka. Eta bueno, gure maila ona espero dugu, orain ikusi beharko da, kontrario zenolako maila ematen duten. Baina gure maila, gure aurreko mailan ukitzen bagera, gauza maite zoratzeraino, ederragorik ez da zu baino. Zurea